Abiatu gara hortzimugara, ontzian goaz marinelak, lurralde berrien bila abiatu dugun itsasbidaian. Guk sortutako uberak soilik gidatzen gaitu desertu umel honek eratutako laberintoan. Baina aurrera jarraitzen dugu. Olatuek dantzan jartzen dute gure egurrezko salbagailua. Baina aurrera jarraitzen dugu. Haizeak pintzel txikiz marraztutako tontorren gainetik saltaka hasten gara. Baina aurrera jarraitzen dugu. Eta halako batean heldu gara lurrera, uhartera, paradisura, hortzimugara. Zeharkatu dugu. Eta zer ote beste aldean? Berdina.